Maialen, Jone eta Alaia. Betidanik izan ditu galdera eta jakin-mina bertsolaritza eta bertsolariekiko Maialenek. Jakin-min hori asetzeko asmoz, ondoko biengana jo du. Jone, adimen naturala eta Alaia adimen artifiziala. Az dadila galderak egiten Maialen eta ea zer erantzuten duten Jone eta Alaiak. Adimen naturala existitze ote da, hori bertsolariek daukagun galdera. Artifiziala berriz guztion eskura, Nik dut berritasuna, nik daukat freskura. posible alda bertso bat akatsik gabea. Baita Maialenena baino askoz hobea. Akats gabeko bertso bat alda. Hori niretzako da gehiegizko salda. Bertsolariak nola preparatzen dira. Kuadernoa hartuta leihotik begira. Kuadernoa estudiatu aleike benetan. Hala egiten dute itxaropenetan. Ze grabeitze egiten dun artifizialak. Ta ze ondoa oskatzen dituen bokalak. Zuri bateria inoiz bukatzen altzaizu. Urkulu izan nuen garai baten maisu. Urkulu alitzake bertsolari ona. Bai ikasiko balu noizbait zer den broma. Ta Andonie gainak zer dauka buruan. Beti ibiltzen dugu denen inguruan. Bertsolaritzak baldu ai etorkizunik. Artifizialarekin akaso ilunik. Noiz ikusiko dira makinak kantatzen. Nik lehen pentsatzen nuen Maialen bat alzen. Bota azken agur bat baina naturala. Hemen sentitu naiz ni etxean bezala. Despeditu itzazu artifizialki. Horrek zesan nahi duen neska batek daki. Etorri Julio, mesedez. Duela 1000 urte, 1025 urtean, gaurko mugak ez zirenean, Iruñako erregearen esanekoa ginen. Bistan da, gauzak asko aldatu direla 1000 urte hauetan. Gaur egungo napar batek zer dauka esateko. Garai batean, Nafarrak ginen, ez Espainia eta ez Frantzi.
Genuen marko propio bat naiz gaur egin dugun antzi. Gai jartzailea hurbildu data, begira ze elegantzi. Nafarrak zer dun esatekota, nik zenbat erantzun antzi. Zuek farrezka hasi zarete, baina desegokik kasi. Gipuzkoarrek badaukazue, Nafarrotik zer ikasi. Han Iruñean katakrak dago, bi pixu dauzka goibe. Gaztelu plazan laba daukagu, handenok euskaldun xem. Iruinkoko asmatu dugu, urteotan ala fede. Atortxu ere ospatzen gendun, bazuen nahiko boteren. Aizea aurka da Nafarroan, eaen erdi alegre, instituziorik ez dugu alde, ta ezote da mesede. Baina aizue, barkaidazue, ni ba naiz Nafarrokoan. Gipuzkoarra berdin naiz edo, Arabar Bizkaiakoan. Ez naiz sentitzen diferentea, ta horresan dut nahikoa. Probintzialismo kontu hau jazait, maiz berso gai bat maikoan. Izenak izen bosta jolazait, nor errege zein markoa. Jende talde bat dut nik ametsa, euskaraz egindakoa. Altxa, mesedez, Amets, Aroa eta Julio. Ez dit pagen utzi behar. Julio, iloba txikia, Amets Atxona eta Aroa Amona. Beste askotan bezala, Atxona eta Amonarekin utzi dute gaur ere iloba. Etxe aurrean jolasean ari dela, hor gelditu zaio baloia, zuhaitzean trabatuta. Geroztik ez da pagerik etxean. Iloba, petralduta, erreguk ari zaia Atxona Amonei baloia zuhaitzetik bera bota dezaten. Atxona eta Amonak ez dakite ia zer egin. Zuhaitz azpian jarri dituzte eskailera, soka, erratza.
Iloba txikia deitzen zaio ta ationa dago lasai. Honena da hemen txegotea, iloba noiz aziko zai. Eurokopako baloia justu tainkalatu behar neri. Katastrofe bat pasa, baino lehen deitu zuhiltzaileri. Txapa ematen jarraitu beharrote duzuzuk jotake, gure buruek ere baloian forma hartzen duten arte. Bota makila eta bota hortzak antiajuak lekuko. Ationari botatzeko etzaio ila ezer geratuko. Baloia jeistez baduzue adar horretatik mantxo. Letxe eharrean jarriko dira aitatxo eta amatxo. Ulertu ezazu ez gaudela inoiz bilobaren kontra, baina hobe dugu barrura sartutazuk jarraitu saltoka. Pase bat eman behar zidan ola ta horra joan zaio iesi. Ationa etzala Maradona, ilobare ez da Messi. Idea bikain bat etorri zait bate ez du naziritik. Motosierra bat bada estalpean botarbola ipurditik. Zu amonaren gana hurbiltzen, naizta ibiltzen zaren maiz. Zuek ez pasarete iristen, ni nola iritsiko naiz. Zu jarri nere sorbaldan eta zuk hartu iloba okerra. Goiko baloira iritsi arte eingo dugu kastelierra. Mundu aurrentzatze injustua nik ez dut bate gustoko. Baloia jeiste ez baduzue, afarik ez da geroko. Edo aitona bota daiteke baldin badugu tartea, zuk baloiatanik senarrik ez begira zepakea. Amonaren ahotik nik hori entzun izan dut askotan. Baloian bila neu joaten ba naiz hor geldituko naiz lotan. Parkera zoazten urrengoan, hemen baloirik ez dago. Tani zuen biloba naizenik jaetzazu esan gehiago. Bueno, jadanik bi orduz edo tabarra ematen darama. Joan gaitezen timbrea entzun dut badatu zaita eta ama. Etorri Maialen. Arimarekin kantatzen dut. Bihotzetik zuzenean ahora doa nire jota. Horixe esan berri du Alberto Gurrea jota egile eta abeslariak. Maialen, zure bertsoak ze ibilbide egiten du. Gaia badugu genozidio bat, Israeldaren erasua. Gaia badugu bat festetako bortxaketaren kasua. Mikro aurrera azalta mami ematen dugu pausua.
Behatua atera dadin bersua, baina baretu egin behar dira, amorrua eta sua, amorrua eta sua. Alako gaiek bular parea taupaka jartzean, errima eta doinuen bila abiatzen naiz trantzean. Poetikoki kontatu nahian gaiek zer duten atzean, garunetik ta ahoan barna bidekora pilatzean, maiz epelegi irteten dira, ahotik ateratzean, ahotik atteratzean. Bapatekoa irristakoa delako eta gaiztoa, itzeatzetan ezin da esan gehienetan begiz joa. Pertsona ez da adimen horren artifizialta listoa, baina badauzka nabardurak ta badegu gure mistoa. Eta bersoa imperfektua, baina azal mamizkoa, baina azal mamizkoa. Etorri alaia mesedez, eta atzekoke belarrik prestatu. Gure bizitzako 6 urte inguru ametsetan ematen ditugula kalkulatzen da. Gauero 5 bat amets egiten omen ditugu 5-20 minutuko aldietan banatuta. Ametsak izan daitezke gozoak, izan daitezke gaiztoak, baita erotikoak ere. Alaia, jakin nahiko genuke zein izan den atzeko bakoitzaren bart gaueko ametsa. Atzekoek esango digute alaiak asmatu duen, oez. Jone azkarra izan da beti, ta jakintxua ospera, maindirepera goxo sartzen da, ez da ausartzen oztera. Baina ametsa kasu askotan justu bezpera oste da, ta Ikeara joan omen da, maindireak erostera.
Ba egia esan amets hori ez dut, alaia egin askotan, baina ez zaitaztu eta hemen naiz egia esan asmotan. Irailak 8 fakultatea tani antxe erdilotan, klasean eukan prestatu gabe, eta semea besotan. Eta aroak ezin pasatu, begi pantaila beltzea, orain kezka bat gero beste bat ondoren suspentxea. Loa etzaio heldu zaila zen, Morfeo behingoz heltzea, planifikatzen egon delako gaurko urte betetzea. Jendeak galdez hasi da orain, nire urteguna da bai. Eta argatik lasai egon ze, gaur lo egin dut nik lasai. Zure ametsa egia alden, pentsatzen ari dira bai. Hobeto baietz esaten badut, segi ez dut kontatu nahi. Ta ametxetan maiz hurbiltzen da, inkonsientea edo kulpa, baina Maialen nola dagoen goren mailara ohituta. Gaua pasadu ohe ertzean, irakurtzen ta ez dulka, ametsik behintzat ez du egiten, denak beteta dituta. Akaso babai amets mordo bat, daukat zakuan batuta, baina berrin bat beti badago ondo erreparatuta. Eta gauean ohe ertzean, nere plazeraren kulpa, nere iztegi errimatua, hoxe nere Kama Sutra. Eta Juliok ere ametxetan altu jartzen du listoia, aukeratzen du maindire mota franela edo kotoia, baina lotan tipo xume bat da, gu bezelaxe doidoia. Sonambulo oiukari zen, baloia eta baloia. Ba ez baloirik ez zait gustatzen, pelota bai seguraski.
Nere ametsa asmatzen beraz etzara jardunain azti. Atzo gauean amestu nuen altzon nengola zehazki. Saioear bat egiten nula, ta enen bilen horren gaizki. Lehen jardun zara loari buruz teoriak ahoratzen, eta ez pentsa amets horrekin inoiz denik aztoratzen. Tipo fina da umoretsua ez da inoiz ondoratzen. 15 amets egiten ditu, 15 amets egiten ditu, baina ez ditu gogoratzen. Ba esango dizut ze amestu dudan, ta zeintzen ere paisaia. 25 urte amets bersotan nola pasatua dan ja. Beti ametsei buruz kantari, ni naiz gai horren sustraia. Ta amestu dut alaiai jartzen, zaiola ametsen gaia. Bueno, saioa da, poliki bukaerara gerturatzen. Jolas bat proposatu behar diegu bertsolariei. Jolasa, baina lehiatik ere izango du zerbait. 2 talde egingo ditugu, zaudeten bezalaxe, 3 eta 3. Ta guk emandako gai bati buruzko hitzak esan beharko dituzue. Adibidez, jarritako gaia Loren izenak baldin bada, ahalik eta Loren izen gehien aipatu beharko dituzue. Derrigor bete beharreko baldintza neurria izango da. Normalen ariketa 10ean egiten da, baina oso ikusia dagonez 10eko txikia baino neurria handia horik erabiltzerik ez tegutziko. Eta hor kajan dauzket gaiak eta hasingo gea. Lehenengo gaia, Ipar Euskal Herriko herrin izenak. Donibane Garazi Mauleta Endaia, Urruña eta Sara aurrera doaia. Altzuruko esateko badugu garaia. Biarritzeko kosta ezagutu naia. Baionatan gelukin osatzen du playa. Musika taldek.
Olaia olatz nogen edo esne beltza. Hain labur ez da erreza. Tatxer Gorka Urbizuk ere badu prentsa. Andonio Jokiegi igandeko meza. Zea maista errobi sutagarren ertza. Etese ta batipat anarin defentsa. Etese ta batipat anarin defentsa. Vale, lehenengo buelta hontan, A taldeek 10, da B taldeek 13. Lanbideak. Sukaldariokin argin edo bertsolari. Bombero zein erizain norrez da hortan ari. Irakasle ikerlari okinekin argi. Garraio zale edota txirrindulari. Idazle, irakurle eta sukaldari. Fruta izenak. Kiwi, pomelo, anana, lima eta limon. Sagarra, udarea eta melokoton. Pitaia, granada eta sagarra badainon. Marrubita gerezita zuek hor konpon. Ia nahiago nuen izan txiribiton. Mandarina, naranja eta denei eginon. Eskerrak alaiak azkeneko errepikapen egin du. 13 eta 15. Bertsolarik. Jone Maialen, Julio, Alaia eta Amets. Oiana bider iru. Aitor bider laulez. Unai Igor Andoni, Nerea kopeta beltz. Sustrai edo aroa.
esango dut baietz. Egaina eta peña lisazo aldrebez, basarrita uztapide ezaztu favore. Pelotarik. Goiuri larramendi, jera eta aldai, Erasun berriz dira arrebata anai. Patri edo eskurdia frontoi bat jaialai. Peñalaso altuna eta albixu ai. Xala eta González ta umetan sustrai. Bengo etxea irujo, ta enaiz gehioko gai. Lehenengo taldeek 18, Bider hiruk eta bigarren taldeek 20. Osake, 3 eta huts. Eta honen bestez agurrekin bukatu ingo dugu. Kantatu aurretik pare bat gauzatxo, bat hor ataeran borondatea emateko aukera, eta bestea eskerrak eman, lier niri urtero tabladu prepatzen digulako txukun-txukun, eta horretik eskerrak. Da. Eta, bueno, azkeneko aurre eskatuko dizkeu, Jone Uria, Aroa Arrizubieta, Maialen Lujanbio, Julio Soto, Amets Arzailuz, eta Alaia Martin. Azken agur bat botatzekotan albada naturala. Lehen esan dut zuen zaioak badauka bere itzala. Gaur pozik noa ohartu baina saio hontan berehala. Mugaren batzuk hautsi direla denbora joan ala. Algortako bat altzon sentitzen bada etxean bezala. Txiste aldarrikapen trabata protesta, ni etxera joango naiz pozez gainezka. Txiste aldarrikapen trabata protesta, ni etxera joango naiz pozez gainezka. Baina horren aurretik egin daigun festa,
Urteak ospatzeko giro berik ez da. Urteroko altzotaren data, aurten ere ez geneukan albora lagata. Orain festak da aio zubia pasata, sagardota trikiti dantza eta kanta. Gozazazue festan gaurko azken txinparta. Gaur kantatzeko egin zen igunen kargu, plaza haundia zela egin ginen kargu, berriz eskerrak eman beharra daukagu, zuen altzoan goxo sentitzen garagu. Gaur humorerako gaiak ziren nere jolas gaiak, akabo nere sustraiak nere serio soslaiak, ta bukatzeko garaiak ditu bere esan nahiak. Hartu bai gaitu amaiak ba ondo bukatu jaiak. Tristuratik badenez nahikoa enpatxo, gozatu jaiak eta dantza egin mantxo. Bertsoaren laguna etzi bezain atzo, aterpe honengatik mila esker altzo.